Euskaltzalen topaguneko lehendakaria den Kike Amonarritz gurekin dugu gaurkoan, Euskaraldia hitz egiteko, eta gure galdera erantzunen du. Egunon, Kike? Egunon, guziei, untsazin oroer. Euskaraldiaren inguruko hitzalditxo honetan entxeatuko gara, aleginduko gara, Euskaraldia zergatik egiten den eta zer nolako aukerak eskaintzen dizkigun modu xumean azaltzen. Eta hasteko azalduko dizuedana da Euskaraldia zer den, asko jakinen duzue, baina iruditzen zait garrantzitsua izan daitekeela gogoratzea zeintzu diren Euskaraldiaren oinarrizko ezaugarriak. Lehenik eta behin, erran behar dugu, ozen erran gainera, aurten erreusitu dugula, lortu dugula Euskaraldia berriro egitea. Pentsa, itxialdiaren hasieran, april hartan edo, hainbat zalantzare sortu zirela, ea gai izango teginen, ea egoerak baimenduko ote zuen Euskaraldia egiten. Eta orduan ohartu ginen, oso garrantzitsua izango zela Euskaraldia egitea, besteak beste, Euskaraldia berriro ere gure agenda komunikatibo, sozial eta politikoaren erdigunera eramateko. Eta uste dut denek garbi dugula, horretarako oso baliagarria izan zaigula, eta joan den hilabetean, hilabete honetan, eta Euskaraldiak iraunen duen egunetan, Euskararen gaia hortxe pilpilian egonen dela, bai komunikabideetan eta baita jendearen ahotan. Beraz, hori bada lehen lorpen bat eta bada garrantzitsua hori azpimarratzea. Bestela, Euskaraldiak jarraituko du, aurreko edizionean bezala, ekitaldi masibo eta mugatua izaten. Egun jakin batzuetan egiten dugu, baina masiboki egiten dugu Euskal Herri osoan. Horrek berealdiko indarra ematen diolako. Ahobizi eta belarri prestak izanen ditugu berriro ere, bi rol nagusi horiek azalduko ditugu zer diren. Berriro ere, ulermena izango da oinarri, baina erabilera izanen dugu ardatz eta helburu nagusi Euskaraldian. Herritar guziei irekitako egitasmo bat izango da. Eta behin eta berriz azpimarratzen ari garen bezala, hau ez da euskararen aldeko egitasmo bat. Ez, hau da, euskararen erabilera bultzatzeko ariketa sozial bat. Segurazki, Europan inoiz hizkuntza gutxi baten erabilera sustatzeko egin den ariketa sozial handiena eta masiboena. Uste dut hori ere garrantzitsua dela azpimarratzea, eta Euskal Herritik korrika beste hainbat herrialdetara zabaldu dugun bezala, ez harritu, ez estonatu, noizbait beste euskaraldi bat ikusten bali badugu Euskal Herriko mugetatik kanpo. Bada, beste datu bat oso pozgarria zaiguna jada, eta da, aurten Euskaraldia eginen dela duela 2 urte egin zen baino herri gehiagotan, ari gara zabaltzen. Eta askotan esan dugun bezala, Euskaraldiaren filosofiaren muinean badaude bi kontzeptu. Bata izango litzateke progresibotasuna, alegia, bagoaz, pixkanaka handitzen, emendatzen, egun gehiago izanen dira, eta esparru berriagoetara ere zabalduko gara. Beste berrikuntza bat, ariguneak izanen direlako. Lehen Euskaraldia norbanakoengan zentratu zen, eta oraingo honetan norbanako jarraituko dugu Euskaraldian parte hartzen, baina entitateetara ere egin dugu jauzi. Era guztietako enpresa, erakunde, denda edo elkarteetara. Hori guztia da Euskaraldia, eta hori guztia izango da Euskaraldia berriz ere aurten jada hasi dugun Euskaraldi honetan. Euskaraldiaren bigarren edizionetan, ahobizi eta belarri prest izan behar dugu? Bai, aurten ere bi rol nagusiekin jarraituko dugu, eta izanen ditugu belarri prestak eta ahobiziak. Argitu behar dugun lehenengo kontua. Bi rol hauek, belarri prestak eta ahobiziak ez dira banatzen euskararen ezagutzaren arabera. Ez. Banatzen dira, ariketa sozial honetan norberak hartzen duen portaeraren arabera, jarreraren arabera. Honek zer esan nahi du? Esan nahi du, hasteko, denok garela belarri prest. Eta belarri presten artean, batzuk izanen gara ahobizi. Belarri presten rola oso zabala da.
Demagun, esango genuke, rol honetan parte hartzeko gutxienekoa zein da. Eta jarriko gara gutxienekoan, begira. Gutxienekoa da ulertzea. Belarri presta izan daiteke, euskeraz mintzatzeko zailtasun handiak dituen persona bat, baina euskera ulertzen duena, gehiena ulertzen duena behintzat. Eta orduan, persona hori da belarri presta. Belarri prestak zer adierazten du? Belarri prestak adierazten du, zuek guztiok, euskeraz dakizuen guztiok, nire euskeraz egin. Ni prest nago zuei euskeraz entzuteko. Eta gero, nire ahalmenen arabera, nire ezagutzaren arabera, nire gogoaren arabera, nik orduan erantzungo dizuet euskeraz, edo agian frantseserara lerratu beharko dut. Honek erran nahi du, baditugula belarri prest batzuk bakarrik ulertzen dutenak, baina mintzatzeko gai ez direnak, baina baditugu euskeraz mintzatzen direnak, eta gainera eskuarki lehen hitza euskeraz egiten dutenak, eta lagun euskaldunekin euskeraz egiten dutenak, eta baditugu batzuk euskera asko egiten dutenak, baina, eta hemen hasten dirak, bena zer gertatzen da, bikotekideare euskalduna dut, baina oidura hori ezin dut aldatu, ez naiz ziur, euskaraldiko egun horietan ere, ea kapable izango ote naizen, nire bikotekidearekin euskeraz egiteko. Ez naiz ziur. Beste batek erran dezake, niri errugbiaz hitz egitea mintzatzea asko gustatzen zait, lagun askorekin hitz egiten dut errugbiaz, baina nik errugbiaz ezin dut euskeraz mintzatu. Bueno, kasuetan frantsesez egingo balima da, kasuetan bakarrik, zu belarri prestara. Ze, eta hemen dator aldaketa. Ahobiziak, erran nahi du, lehen hitza 15 horietan mundu guztiari, denei euskeraz egingo zaiela. Euskeraz dakiten guztiei euskeraz egingo diegula. Ulertzen duten guztiei, naiz eta guri frantsesez erantzun, guk jarraituko dugula euskeraz egiten, ikusten dugun arte ez dutela ulertzen. Horiek dira ahobiziak. Beraz, ikusten duzuen bezala, azken batean, azken finean, denak gara belarri prestak, eta hor batzuk izanen gara ahobizi. Horiek dira, bi rol nagusiak, eta ikusten duzuen bezala, ez da ezagutza oinarria, baizik eta erabilera oidura horietan noraino iritsi gaitezken. Hizkuntza ohiturez ari gira, baina zer dira hizkuntza ohiturak? Eta zergaitik kostatzen zaigu ohitura horiek aldatzea? Ara, bi euskaldun, erderaz ari diren bi euskaldun, frantsesez ari diren bi euskaldun. Galdetzen badiezue, eta zuek zergatik ari zarete frantsesez, eta zergatik ez zarete euskeraz mintzatzen. Jasoko duzuen ohiko erantzuna da, frantsesez mintzatzeko usaia dugu, edo gure ohitura da. Ohitura da, usaia da, hizkuntza ez aldatzeko, edo frantsesez hitz egiteko, edo erderaz egiteko, euskaldunok normalean aipatzen dugun arrazoirik nagusiena. Eta hala da. Horregatik Euskaraldian esaten dugu, hizkuntza ohiturak aldatu nahi ditugula. Eta erdaratik, euskarara jauzi ematera gonbidatzen dugu jendea. Baina zer gertatzen da? Hau, emandako hainbat hitzalditan eta leku askotan egin dut ariketa bat. Ariketa horretan jartzen dut, zein da zuen inguruan euskaldunek, pentsatu zuek, zein da zuen inguruan euskaldunek edo zuek, euskeraz ez egiteko duzuen arrazoirik nagusiena, edo bi arrazoi nagusienak. Horrelakoetan aipatu izan ditut hainbat arrazoi. Maila eskasa, ingurukoek ez dute nahi, behartuta ikasi dute, ez dago eskaera sozialik, lotxa, hanka sartzeko beldurra, moda, eta bar. Horrelako 14-15 erantzun. Mundu guztiak, leku guztietan, egin dudan guztietan, aipatu den arrazoirik nagusiena ohitura da. Baina ohitura horren azpian, bestelako arrazoiak ere gordetzen dira, ezkutatzen dira. Eta horiek zeintzuk dira. Ara,
nik jaso dudan arrazoirik nagusiena, batez ere pertsona helduen artean, gazten artean aldatzen da pixkat horre ere bai, baina helduen artean nagusiki izan da, hanka sartzeko beldurra, gaizki hitz egiteko beldurra. Jende haunitz badago, euskaraz hitz egiteko usaia ez duena, euskara ikasi duena, le txikitan bazekien, baina orain pitin bat galdu du, eta jende horrek sentitzen du lotsa ahalkea euskaraz egiteko. Eta hau, sinistu, hau da, gure herrian tragedia nazional bat. Zenbat jendek eman ditu orduak eta orduak euskara ikasten. Zenbat jende dugu txikitan ikasi duena eta pitin bat galdu duena, baina euskaraz egiteko kapable izango litzatekeena. Zenbat jende daukagu euskaraz ongi dakiena bere etxeko, bere herriko hizkera, eta hortik kanpo batzuetan ahalke sentitzen dena besteekin hizkera hori egiteko. Eta horiek guztiak dira euskararentzat galera izugarriak, ikeragarriak, animalekoak. Horregatik oso garrantzitsua da, txapa jantzia dugularik euskaraz mintzatzen hastea. Eta ahalke hori galtzea, lotsa gainditzea eta hanka sartzeko beldurra hori galtzea. Iruditzen zait, akatsak egitea, nik beti esaten dut, bi gauza behar dira hizkuntza bat ikasteko eta ondo mintzatzera iristeko, eta da, lehena, lotsa asko edukitzea, baina dena etxean, dena gordeta. Hankutxa batean, giltze zitsi, lotsa euki etxean, lotsa euki, importanta da, baina etxean gordeta. Eta gero, bigarrena, hitz egiterakoan akatsak egin, hanka sartu, ezin da hizkuntza bat hobetu ezpada hanka sartzen eta akatsak egiten. Horregatik oso garrantzitsua da euskaraldiaren egun hauetan ere, gure inguruko euskaldunak animatzera, lotsa galdu dezaten, jauzi hori eman dezaten eta euskaraz egiten has daitezen. Ze gero, euskaraz ez egiteko bigarren arrazoi bat ere bada, maila txikia dut, baina maila txikia, begira, gaixotasun horrek badu txertoa, eta txerto hori da erabilera. Ez pasara oso, ez paduzu euskara ongi menderatzen, egin behar duzuna da, pitin bat gehiago ikasi, eta gainera erabiliz ikasiko duzu. Beste arrazoi bat aipatzen dana, jendeak euskara ez egiteko kontzientzia falta da. Hau askotan azaltzen da, batez ere euskaltzalek aipatzen dute hau, ez? Jendeak ez du euskaraz egiten kontzientziarik ez duelako. Euskaraldiak ere laguntzen digu kontzientzia hartzen. Azken batean, zer da kontzientzia hartzea? Kontzientzia ekologikoa hitz egiten dugunean edo kontzientzia feminista hitz egiten dugunean zertaz ari gara? Ari gara informatzea, zein da egoera, eta euskaraldiarekin batera ari gara euskararen egoera zein den azaltzen. Bigarren urrats batek eskatzen du ere, kontzientzia hori hartu eta zein izan daitezken irtenbideak eta konponbideak aurkitzea, eta hori ari gara euskaraldiarekin azaltzen, eta hirugarrena da jauzi hori ematea. Eta horixe da zuzen ere euskaraldiarekin lortu nahi duguna. Jendea ohartzea zein den benetako errealitatea, eta hor sartzen da ere ikustea aukera haunitz ditugula, aukera asko ditugula euskaraz egiteko, zer egin daiteken erabilera hori handitzeko, eta gero, zuei, herritarrei eta harigunei dei bat egitea, jauzi hori eman dezaten. Eta aurreko euskaraldiaren inguruan galdetu izan dugunean, eta aurreko euskaraldian non izan zenituzten oztoporik nagusienak euskararako jauzi hori emateko. Eta azaldu dira 3. Lehenengoa izan da, jendeak asko eta asko nabarmentzen du, zailtasunik handiena gertukoenekin izan zuela. Eta hala da, askoz errazago aldatuko dugu hizkuntzaz ezagutzen ez dugun jendearekin, edo oso harreman gutxi dugun jendearekin. Errazago aldatzen da hizkuntzaz lantokian etxe barruan baino. Eta errazago aldatzen da hizkuntzaz duela gutxi ezagutu dugun jendearekin, duela 30 urte lanean gurekin ari diren edo etxean gurekin izan direnekin baino. Horiek oztopo ohikoak dira, baina euskaraldiaren barnean zeintzuk izan dira zailtasunik handienak. Nik jaso ditudan erantzunen arabera esango nuke 3 izan direla.
jendeak aipatzen du, nekezago aldatzen duela hizkuntzaz gertukoenekin. Eta egia da, normalki, gure hizkuntza ohiturak zailago zaigula aldatzea gertuko personekin. Errazago aldatzen dugu hizkuntzaz ezagutzen ez dugun persona batekin, edo esate baterako duela gutxi ezagutu dugun persona batekin, edo lantokira duela gutxi etorri den persona batekin, errazago aldatzen dugu hizkuntza hori, duela 10 urte edo 20 urte ezagutzen dugun personarekin. Baina horregatik, garrantzitsua da ere, euskaraldian zehar, ongi ikustea, gure inguruko zein personarekin aldatu genezaken hizkuntzaz, eta zeintzuk izango zaizkigun errazago aldatzeko. Zerrendatxo bat egitea da, ea, nik norekin egin dezaket euskeraz, eta orain frantsesez egiten dut. Zerrendatxo bat egin, eta hauek zenbat dakite euskeraz, ze euskera maila dakite, eta zergatik zait zailago edo errazago. Hori, idatzi, eta hortxe izango duzuen, norekin aldatu ahal izango duzuen errazago, edo norekin izanen zaizuen zailago. Beste zailtasun bat izaten da, euskarari eustea. Alegia, ni euskeraz hasi naiz, baina parean dudan horrek frantsesez erantzun dit, eta niri zaila egiten zait horri eustea. Hau aipatuko dugu, egia da, hau ohitura hau ez dela aspaldikoa, guretzat sozialki berria da, ez gaude entrenatuak horretara, eta hori, behar da, entrenamendu pixkat hori egiteko. Eta hirugarren zailtasuna, jende batentzat izaten da, lehen hitza beti euskeraz egitea. Eta egia da, batez ere, herri txipietan eta hori ez da zaila, baina Baionara goazelarik, hor zein dendetan sartzen garen, nor dugun parean, batzuetan gehiago kostatzen da. Hori erresa, baina horrek ere behar du, ohitura hartu, entrenatu, eta abar, eta abar. Eta ikusiko duzuen, behin ohitura hartzen duzuenean, gero eta errezago eginen duzuela. Norberak nola aldatu ditzazke hizkuntza ohitura horiek? Beno, nik uste euskaraldiak horretarako aukera asko ematen dituela. Baina hasteko esango dut gauza bat. Uste dut oso garrantzitsua dela, lehen esan bezala, lotsa galtzea batetik eta humorez egitea. Hizkuntza persona batekin ohituta baldin bagaude beti frantsesez egiten, euskeraz hasterakoan egingo zaigu bitxia, egingo zaigu arraroa. Eta nik pentsatzen dut, askotan, pertsonaien artean oso garrantzitsua dela hitz egitea. Mintzatzea egingo dugun aldaketa horretaz. Gutxitan hitz egiten dugu gure arteko harreman hizkuntzei buruz. Askotan hitz egiten dugu euskarari buruz gauza abstraktu bat baliz bezala, baina oso gutxitan gure arteko harremanen inguruan. Eta ni pentsatzen dut elkarrizketa izan daitekela frantsesez, eta ez dut frantses pixka moldatzen ez, baina beste barra ingo duzu eta euskaraz esango dizuet, baina ni pentsatzen dut izan ditekela holako zeozer, me on va commencer à parler en basque entre nous, ez? Horrelako galdera bat egon daiteke. Euskaraldia da, zu hau bizi zara, ni belarri prest naiz, bena niri lotsa ematen dit euskaraz egitea. Ni zurekin beti frantsesez egin dut. Beaz, uste dut, elkarrizketa horretan, lasai, 15 egun hauetan, saia gaitezen, ahalegindu gaitezen, har dezagun usaia berri bat, har dezagun ohitura berri bat. Eta lehen momentuan, lehen inpresionea izanen da oso humoretsua, barre egitekoa, profita dezagun ere euskaraldia, barre pixka bat egiteko, eta humorez hartzeko hizkuntza aldaketa hori. Horrek lagunduko digu. Irribarrez eta humorez askoz ere errazago egingo dugu aldaketa hau. Eta gainera aldaketarako, iruditzen zait, txapak oso garrantzitsuak direla. Txapek superbotereak dituzte, hau da ikeragarria. Hau jartzen duzularik, superbotereak dituzu. Jendeak ikusten baitu, ikusgarri egiten da euskaraz egiteko dugun nahi eta borondate hori. Eta hori, herri txipietan askotan esaten da, baina hemen denok badakigu nork dakien eta norrez. Baina ez dugu inoiz adierazi
egin nahi dut. Eta askotan gertatzen zaigu, naiz eta elkar ezagutu, ez dugula beti euskaraz egiten, leku guztietan. Eta gero gertatzen zaigu, gu ere mugitu egiten gara, beste herrietatik badatoz. Eta hor, ohitura askotan, frantsesa sartuko da, ziur. Eta txapak adierazten du, haizu, egin dezagun euskaraz. Ni Neroni Tolosan harritu egin nintzen aurreko euskaraldian, eta nik jende gehiena ezagutzen dut, batzuk txaparekin ikusi nituelarik. Esan du, baina horrek txapa darama, baina izan zen horrela, glups, baina, euskaraz zein behar diot. Eta bera belarri presta zen. Eta ni ez nekien zenbat euskara ulertzen zuen. Eta lehen aldia zen, berak ikustaratzen zuela, presta egoela berari euskaraz egiteko. Lehen aldia izan zen pertsonari euskaraz egiten diona. Eta Tolosan gehienekin euskaraz egiten dut. Baina lagundu zidan arekin jauzi bat ematea. Hori herri guztietan. Eta zer esanik ez, beste herri batera balimagoaz. Eta txapak adierazten die herri horretara datozenei ere, euskaraz egiteko herri gogo bat badagoela. Eta bertakoi ere bai. Eta euskara ikasten ari direnei ere bai. Beraz, oso garrantzitsua da hori ere erakustea, eta 15 horietan zenbat eta txapa gehiago ikusi, jendea ere ohartuko da, euskaraz egiteko herri gogo hori, zein zabala den eta zein indartsua den. Beste estrategia bat, lehen hitza da. Eta hor, espotean ikusten duzu, hor 6 lagun, hor euskararen inguruan, euskaraldiaren inguruan ikusi dugun lehen spot horretan nola galdetzen zen, 6 hauetatik nori egingo zeniokezuk lehen hitza euskaraz. Denei egin behar diegu lehen hitza euskaraz. Eta badakit batzuetan kosta egiten dela. Hauek ohitura sozialak dira. Eta egia da, euskara zokoratua izan da, baztertua izan da, jazarria izan da, eta gure ADN-ean sartua dugu, zalantza balin badugu euskaraz jakinen ote duen ala ez, ez bada frantsesez egitea. Eta horri estres linguistikoa deitze zaio. Nik badakit mundu guztiak frantsesez badakiela, behaz, bada ez bada, nik frantsesez eginen dut. Kontatuko dizuet anekdota polit bat, nire ezagun bat, laguna, Tolosarra, eta berak lana egiten du Gasteizen, Osakidetzan, osasun zentroan, ospitale batean, eta da, harreran dago. Eta harreran baditu euskeraz egin nahi baduzu, euskarazko kan erabiltzen direnak, eta bat. Eta berak kontatzen zidan behin, etorri zitzaiola amona xahar bat, eta galdetu zion, gaztelaniaz galdetu zion. Hola, buenos días, ¿puedo hablar con el doctor? Ea, doktore mediku batekin hitz egin nahi zuela, baina berak antzeman zuen amonaura euskalduna zela. Eta esan zion, nahi baduzu euskaraz egin hemen, Eta amonak erantzun zion, no, por si acaso no, ez, ez bada, ez. Amonarek gordea zuen gure historian jasan dugun sufrimendu eta jazarpen guztia. Amonarek ez ni ospitale batera etorri naiz eta ni hemen euskaraz hasten banaiz, jendeak zer pentsatuko du. Horregatik da horren garrantzitsua lehen hitz euskaraz egitea. Bat, aukerak identifikatzeko. Bi, bertan daudenei ere adierazteko guk euskaraz hitz egin nahi dugula. Euskara ikustarazteko. Euskaldunak existitzen garela ikusteko eta euskararen erakargarritasuna eta beharra handitzeko. Azken finean, guk leku batean, Baiona, eta jarriko dut Baionako adibidea. Baionako dendetan, gu ez balima gara euskara sartzen, Baionako denda horietan ez dute sentituko euskararen ez beharrik eta ez da erakargarritasunik ere. Kanpotik datozen personak Euskal Herrira balima datoz, barnealdeko herri batera, denda batean hasten dire lanean, eta inork ezpadi euskaraz egiten, zergatik ikasiko dute euskaraz. Horregatik da horren garrantzitsua lehen hitza euskaraz egitea. Erabilera bera handitzen delako eta erabilera aukerak biderkatzen direlako. Beste estrategia bat, elkarrizketa elebidunak dira. Hemen ohitura gutxiago daukagu. Hau berria da. Euskal Herrian, hau oso gutxitan erabili dugu. Elkarrizketa laburretan batzuk egin izan dugu, baina sozialki eta masiboki ez gaude entrenatuta. Horregatik,
pazientzia sartu, lasaitasunez sartu, baina entxeatu elkarrizketa elebidunak ere aurrera eramaten. Eta ikusten baldin baduzue, aurrekoak ulertzen duela, segi euskeraz, ulermena bermatzen den neurrian. Elkarrizketa laburrak direnean, taberna batean, denda batean, hori errez egin daiteke, behar bada elkarrizketa luzeagoak direnean zailtasun gehiagoa izan genezake, baina saiatu eta entxeatu zaitezte horretan ere. Ulermenak ate asko irikitzen dizkigulako. Belarriprestek erabilerari sekulako ate pila irekitzen dizkiote. Horregatik eta horren garrantzia belarripresten figura euskaraldian. Ate asko zabaltzen ditizkiotelako euskararen erabilerari. Eta noski, euskara gehiago egiteko beste estrategia da euskara maila hobetzea. Bai, euskara ikasten ari direnek, bai, etxetik euskara dakigunok. Denok daukagu erantzunkizu bat ere euskara maila hobetzeko eta gure euskararen kultur kontsumoak euskararen erabilerak handitzeko. Nola hobetzen da? Ba ikasiz, edo erabiliz, edo entzunez, edo irakurriz. Aurtengo berrikuntzarik handienetakoa ariguneak izango dira, zergaitik dira garrantzitsuak ariguneak? Lehenik eta behin esan dezagun, ariguneak entitateetan euskeraz eroso egiteko ditugun guneak direla. Entitateetzat hartu ditugu era guztietako enpresa, elkarte, erakundeak, antolatutako edozein gizatalde entitateetzat hartu dugu. Zergatik dira garrantzitsuak? Guk norbanako gisa, gure bizitza familiarra daramagu, baina gero beti ere leku jakinetan elkartzen gara beste jendearekin. Eta orduan, leku horietan ere euskeraz egiteko aukera izatea, giltzarri suertatuko da euskararen erabileran urratsa handiak emateko. Eta bestalde, irakaskuntzan egiten ari garen lanari beste sostengu bat ematen dio ariguneetan lanean hasteak. Esango genuke, eta hemen eskema bat aurkeztuko dizuet, eskema honetan ikusten duzu borobil bat, eta hemen azpikaldean eta ezkerretara ikusten duzue hezkuntza. Hezkuntzan eman ditugu orain arteko gure baliabide eta ahaleginik handienak. Eta hori normala zen eta hala behar zuen. Euskararen transmisioa bermatu behar zen, familietan eta eskolaren bidez, eta euskaldun gehiago lortu nahi izan ditugu batez ere eskolaren bidez. Baina esango dugu gauza bat, eta da, eskola ezinbestekoa da hizkuntzaren biziberritze prozesuan, baina eskola bakarrik ez da nahikoa. Eskolek eta ikastolek bakarrik ezin dute aurrera atera euskararen biziberritze prozesua. Eta beraz, euskara ikasten diren haur eta gazte horientzat oso garrantzitsua da eskolatik edo ikastolatik ateratzerakoan euskarazko eskaintza ere izatea. Eta eskaintza hori nun? Beren herriko dendetan, beren herriko elkarteetan eta beren herrian gazte eta aurrei zuzenduriko era guztietako egitasmo eta ekintzetan. Eta bigarren urratsa izanen litzateke, euskeraz ikasi duten haur eta gazte horiek, euskeraz ere lana egiteko aukera izatea. Lana nun? Herrietako establezimenduetan, enpresetan edo era guztietako erakundeetan. Horregatik da garrantzitsua entitateetan ere lana egitea. Eta norbanakok hizkuntza aldaketa egiten dugun bezala, entitateetan ere ikustaraztea euskeraz egin daitekela dendetan, enpresetan edo elkarteetan. Ariguneek ere badute identifikagarri bat. Bai, hori da. Ez txapak bakarrik. Arigunentzako identifikagarri berezi bat egin da, hain zuzen ere errazteko identifikazio hori. Alegia, jakiteko, haizu, zuk hemen, nabali mauzu, euskaraz egin dezakezu. Nik uste horrek asko lagunduko duela, ez bakarrik leku horietan euskara egiten, baizik eta ikustarazten ere, iparraldean uste genuena baino, askoz ere leku gehiagotan egin genezakela euskaraz. Eta ariguneetan arituko direnei, zer gomendatuko zenieke? Nik gomendatuko niekena da, ilusio sartzeko, ariketa hau, bai ariguneetan arituko direnei eta baita parte hartuko duzuen guztioi. Eta lehen esaten genuen bezala, ongi pentsatzeko nun izan ditzakezuen aukerak, hizkuntza aldaketa horiek,
efite eta erraz egiteko, eta nun izan ditzakezuen zailtasun gehiago. Eta horiei begira zuen estrategiak pentsatzeko. Ariguneren batean gainera persona bat baino gehiago balin bat zaudete, edo esate baterako zuen inguruan ikusten balin baduzue Euskaraldian parte hartzeko persona bat baino gehiago zaudetela, eta batzuek zailtasun bereziak izango dituztela, lehen esandakoa. Hitz egin lasai, animatu, eta jarri mahai gainean zuen ilusioak, zuen kezkak, zuen oztopoak, eta horiei aurre egiteko mekanismoak martxan jarri. Askotan, nahikoa da, hitz egitea oztopoa gainditzeko. Nik uste dut askotan gertatzen zaigula, hemen pixka maitasun kontuetan gertatzen den bezala. Eta Euskaldunan pixka bagara batzuetan nola isilak eta barnekoiak, eta orduan nik nahiko nuke zurekin zerbait, zuk nahiko zuneko nerekin zerbait, baina ez diogu elkarri esan, eta horrela xoko daude biak, ez? Hizkuntza aldaketekin hori ere gertatzen da batzuetan. Nik aldatuko nuke hizkuntza eta zurekin hasiko nitzateke euskeraz, baina lotsa pixkat ematen dit, alkea sentitzen dut, eta parekoari ere gauza bera. Hitz egin dezagun, ahalke horiek gainditu, eta hasi gaitezen euskeraz. COVID-19ak ere muga eta zailtasun erantziak ekarri dizkigu. Etxean ordu asko pasa behar ditugu, gure erlazio sozialak mugatu egin dira. Gauden bezala gaudela ere, Euskaraldia aurrera eraman genezake. Dela, zuzeneko harremanetan, kalera irten gaitezen momentuetan. Edo dendetara joan gaitezenean. Baina baita ere, telefonoz ari garenean, baina baita ere, WhatsAppez ari garenean, baina baita ere, pantalla bidez edo telematikoki hitz egiten dugunean. Beraz, era batera izan, ala bestera izan, hizkuntza aldaketak beti dira posible eta beti eraman genitzake aurrera. Eta ilusioz hartu eta humorez hartu. Eta iparraldeari begira, nola ikusten duzu bereziki aurten egin den lanketa? Iruditzen zait oso garrantzitsua egia da, entitate barruko ariguneak definitzerakoan, kanpo eta barne ariguneak definitu izan dira Euskal Herri osoan zehar. Eta iparraldean bereziki kanpo ariguneak landu dira. Eta iruditzen zait oso erabaki zuzena izan dela, kanpo ariguneetatik hastea iparraldeko egoera soziolinguistikoan. Kanpo ariguneak zer dira? Kanpo ariguneak dira, bezeroekin edo herritarrekin harremana duten lanpostuak nun euskararen erabilera bermatzen den. Eta kasu horietan aurkituko dituzue langileak edo partaideak hau bizi txaparekin, ala belarri pres txaparekin. Eta zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, garaiz horretan, edo okindegi horretan, edo enpresa horretan, sartzen zarenean zuk euskaraz egin dezakezula. Eta horrek zabalduko dizkigu ate asko. Egia delako, batez ere ezagutzen ez ditugun herrietako establezimenduetara sartzen garenean elkartetara edo enpresetara, ez badugu ezagutzen bertako jendea eta ez badugu ezer ikusten euskeraz, bada ezpada frantsesez hasten garela, edo gaztelaniaz hemen hegoaldean. Eta horrelako adierazgarri batek aldatzen du sartzen den horren hizkuntza portaera. Gu, denda batera sartu eta ikusten balin badugu, kartel bat ongi etorri, askoz ere errazago egingo dugu euskeraz. Sartzen balin bagara elkarte batera eta ikusten balin badugu arauak, askoz ere errazago egingo dugu euskeraz. Eta ikusten balin badugu bertako personak daukala euskaraldiko txapa bat, segurazkiari euskaraz egingo diogu. Aurten, iparraldean, 500 arigune sortu dira. Denek ezingo dute martxan jarri, bizi dugun pandemia egoera honegatik, baina 500 arigune izatea Ipar Euskal Herri osoan, sekulako abia puntua da, eta horrek erakusten diguna da, oinarri sendo badaukagula, eta oinarri hori gainera zabaldu genezakela hurrengo euskaraldietan. Eta euskaraldia bukatu eta gero, zer egin daiteke? Batzuetan, hizkuntza ohitura aldaketa horietan atzera ere egiten da. Lehen esan dugun bezala, ohitura da hizkuntza harremanetako esango nuke
indarrik handiena, inertzia. Pertsonok inertziaz funtzionatzen dugu. Gauza asko inertziaz egiten ditugu eta eskerrak inertziari askotan egiten dugu aurrera. Inertzia ustea kosta egiten da. 15 egun hauetan ahaleginduko gara gure hizkuntza ohiturak aldatzen. Baina 15 egun mugatuak dira. Aurreko euskaraldian ikusi genuen. Euskaraldia hasi izanetik, euskaraldia amaitu bitartean, jende askok hobetu zuen eta handitu zuen bere hizkuntza erabilera maila. Baina gero handik 3 hilabetetara hori pitin bat jaitsi egin zen. Naiz eta hau azpimarratu behar den, euskaraldia amaitu eta 3 hilabetetara euskaraldia hasi aurretik baino erabilera portzentajeak altuagoak ziren. Beraz, irabazi genuen. Baina irabazi genezaken gehiago. Nik uste dut oso garrantzitsua izango dela ere, zuen lantokietan, zuen familietan, lagungiroan, herrian edo hariguneetan, egin dituzuen aurrerapen horiek zeintzuk izan diren ongi identifikatzea eta horiei eusten saiatzea. Ze pertsonarekin egin duzu euskaraldian euskeraz, lehen frantsesez egiten zenutena. Saiatu horrekin. Eta ikusten baldin baduzue inertziak berriro ere frantseserara eramaten zaituztetela, hitz egin berarekin. Aizu, zer egin beharko genuke guk euskarari eusteko. Euskaraz egin duzuen denda eta establezimendu horietan ere, saiatu, euskaraldia amaitu eta gero ere, euskaraz egiten jarraitzea. Eta hor ikusten duzuelarik zerbaitetan atzera egin duzuela, jarraitu pista hori eta euskaraz egiteko mekanismoak martxan jarri. Iruditzen zait, hor dagoela euskaraldiaren gakorik nagusienetako bat. Abenduaren 5 aurrera, ez erlaxatu eta ez galdu euskararen aldeko, euskararen erabileraren aldeko grin hori. Horri eusten baldin badiogu, eta batzuetan kosta egingo da, batzuetan kosta egingo da. Beraz, horregatik da, euskaraldiaren txapa, hemendik, barrura sartu. Eta horrek lagunduko dizue, lehen hitza euskaraz egiten jarraitzen, euskarari eusten elkarrizketa elebidunetan, eta lehen frantsesez egiten zenuten pertsona horiekin, euskaraz egiten jarraitzea. Nik uste horri eusten baldin badiogu, euskararen erabilerak jauzi handi bat emanen duela eta euskararen etorkizunari ateak zabaltzen dizkiogula. Kiki Amonarriz, aurreko euskaralditik zer gehiago azpimarratuko zenuke? Aurreko euskaraldiak nik uste batez ere azpimarratuko nukena da formato berri batera iritsi ginela. Egin kontu, hau etzen inoiz egin Euskal Herrian, baina ez da ere Euskal Herritik kanpo. Euskaraldia formatu berri bada, Euskal Herri osoan. Elkarlanean, herritarrak, erakundeak, euskalgintzako erakundeak, bestelako eragileak, hau etzen inoiz egin. Eta gainera, erabilera ardatz. Lortu dugu formatu berri indartsu bat. Eta aurreko euskaraldiak, esango nuke, lortu zuela gainera, ilusio sozial bat sortzea. Uste dut, ilusioa izan zela, aurreko euskaraldian entzun nuen hitzik errepikatuenetako bat. Jendea sentitu zen, pozik sentitu zuen, euskararen inguruan egitasmo berritzaile bat zegoela, oso zabala, herritar guztientzat irikia eta euskararen alde egiteko prest egon guztia hartzeko prest zegoen ekitaldi bat. Esango nuke ere, eta beste hitz bat asko errepikatu zena izan zen konplizitatea, taldetasuna. Jendea sentitu zen talde baten partaide, sentitu zen hizkuntza komunitate baten partaide. Eta erran nuke gainera, hau oso nabarmena izan zela hiri handietan. Iruña, Baiona, Donosti, Bilbo, eta hor, zuei gertatuko zitzaizuen, semaforoetan sua berde piztu, eta zebrabideetan eta jendea gurutzatzen baldin bat zenuen norbait txaparekin, gogoa ematen zuen gelditzeko eta ia hizketan hasteko. Hori jende askok aipatzen zuen. Eta jende askok aipatu du txapen indarra. Jende askok aipatu du beste gauza bat eta berak uste zuena baino askoz ere jende gehiagok dakiela euskaraz bere inguruan. Horretaz ohartu zirela.
Jendeo ahortu zen, zein erreza den hizkuntza aldaketa batzuetan, eta zein nekeza den beste batzuetan. Eta jendea ohartu zen, berak uste zuena baino euskara gutxiago erabiltzen zuela normalean. Hori guztia ikasi genuen aurreko euskaraldian. Aurtengoan, oraindik ere, gauza gehiago ere ikasiko ditugu. Eta bukatzeko, zerbait gehiago gehitu nahi zenuke? Beno, eskerrak eman, hor aurrean egon zareten guztiei, eta gaur bigarren eguna da, ariketaren bigarren eguna, beste 12 egun geratzen zaizkigu, eta bakarrik esan, naiz eta COVID-ak mugak jarri dizkigun, ziur naizela, muga horiek gaindituko ditugula, eta aurreko euskaraldian bezala, euskararen aldeko herri gogoa erakutsiko dugula, ilusioz eta kemenez. Beraz, euskaraldi berri on. Esker mila Kike Amonarriz, Euskaltzalen topaguneko lehendakari gisa gure galderai erantzunik.